cultura de emprender asumiendo riesgos para diseñar su propio futuro, huyendo de los ámbitos de comodidad que siempre nos acechan. El compromiso con las personas y el país, así como la aportación a su riqueza y progreso social, son valores que han caracterizado a una generación de empresarios de la que formaban parte Julián Lazcano y Tomás Letamendia. Es por ello por lo que Adegi les ha propuesto para que reciban el premio que nos ha reunido hoy aquí, Zorionak bioi. Bueno, gu ezautze ginean, gure auzo, landetako auzoan, beti alkarri nola ibiltze ginean, eta hola, eta gero ikasketak eta aurreneko lanak aparte egin izkian. Nik alde batetik bestetik, ni azenituan 15 urteko enpritzako zubiolan. Lan azegitzean, zubiolako makine montatzen normala bezala. Bezeroen etxine, bai. Bezeroen etxean junez. Viaje batzuk eginez. Viaje batzuk eginez. Esperientzia jartzen. Utzula hondirik ikuste horra, hostalderretan. Mueble fabrikatan da. Mantenimentuko mekaniko egiten zaukoen. Da elektrizti gutxi. Gutxi eta orduan hor sartu ginen. Hor sartu ginen, Mekaniko eta elektrizista ezken urite, baina aizia eta hidraulika. Ematika eta hidraulika eta euser. Kontu hortan, aginela, beti hasi mergendula. Gero kontuero zerbait. Bion abizenen aurreneko zeak, iniziarak L, Lazcano Letamendia. Horregin gelibitza. Horregin bi L, eta gendun, eta errepinteka jaban agin eta... Bezpa bana bagin duan. Bezpa bana egin, gu beti, esan danai eta segi. Gio eta lan gehiago, eta gehiago, jende behar gehiago, eta orduan ezautzen genuen jendia eta inguruko jendiakin osatzen ginean. Kanpoan hiltze ginen feritan da, azotan hiltze ginen da ikuste ginen zen Europako enpresak nola egiten zituzten apiladorak eta transportadorak eta gauze pila bat, eta orduan egin duen apiladora bat, eta enpresa muebles Urbieta ozan hemen, erakutsi ginen makina, eta zuen, segitun bat niretzako, eta gero erakutsi ginen beste bat, eta nik bi behar ditut, eta hori zentzan pisket arrankada fuerte hau. Txikitatean ere beti auzolanian ikaste genuen, eta horrek asko lagundu dugu, bai langile aldetik auzolan tankera lana itia. Bila hona zigenean da, 350 langile inguru, eta... Hori hemen daudenak, eta kanpo lana ematen dugunak. Guretzako laite guenak beste pila bat, eta Josimari zenuan referentzi bat danantzago. Gizon apalauan, langile burruko, deportisti guan, eta errete asko lagundu zuan. Nik zari honekin gaudun dago, emozionatet oso pozik. Gaina bitxo sentiu bergaitu. Arro. Baina humildade baten barruak. Berru tamar urtezen bazkeu lanien. Toka itezigu. Zehose egin dula ondo. Zehose egin dula ondo.